Aurreneko lehiaketa egunak igarota, nazioarteko egunkariek Rio 2016ko lehen izar nagusiak beren lehen horrietara eraman dituzte. Simon Biles, Michael Phelps, Kati Ledecky, Katinka Josu. Phelps igerilariak esaterako, berak bakarrik, Olimpiar Jokoetako historian hainbat herrialdek lortutako urrezko dominako purua gainditu du. Dominen zailkapen historikoan 29. postuan legoke, pentsa, Argentina edo Jamaikaren aurretik. Badira ala ere, garaipen bakarrarekin historia egiten dutenak. Brasil gogo zegoen bere ere zerkia estreinatzeko bere jokoetan. Rafaela Silva judokak eman dio aukera. Simbolikoa izan da oso, beste milioika brasildar bezala fabeletan jaio zen. Aski ospetsua den Ciudad de Deus fabelan. Umea zela, aitak eraman zuen gizarteratze programa baten bitartez judoan izena emateko. 15 urte geroago, herri oso baten heroia da. Majinda Kalmendi judoka bezala. Londres 2012an Albaniarekin lehiatu zen. 2014an nazioarteko olimpiar batzordeak kide gisa onartu zuen Kosovo, eta aurreneko aldiz lehiatu da olimpiar jokoetan. Kelmendik eraman zuen Kosovoren bandera hasiera ekitaldian, eta berak eman dio aurreneko domina, urrea balio duena. Euskal Herriko kirolariek ere balentria egin nahi dute, eta izango dituzte aukerak, batez ere urbizietan. Maialen Txorrat, Lasarteko piraguista, final erditan da, eta Ander Elosegi Irungo piraguista gaur arratsaldean lehiatuko da metal presiatuen borrokan. Jonathan Castroviejo eta Jon Izagirre txirrindulariak ere saiatuko dira, erlojupeko espezialista handienen pare ibiltzen. Haiekin izan dira Rio de Janeiron bertan Imanol Magro eta Eneko Telleria berri emaile bereziak, eta protagonisten sentsazioak eta ilusioak ezagutuko ditugu. Ez galdu programa. Dominen lehia sartzeko ataritan, analisi bat egiteko garaia dela uste baitute Imanol Magrok eta Eneko Telleriak. Lehen da bizi ordea prentsaren errepasoa egingo dugu. Igeri lekuti datozkigu gaurkoan ere Olimpiar Jokoetako albiste nagusia. Azken jardunaldian dominak hainbaten artean banatu dira eta irabazleen herrialdeetako egunkariak izan dira horien pozgorailu. Bi estatuatuar urrea eraman dutenen artean izan dira. Lili Akinek Julia Efimova garaitu du, 100 metroko bular igeriketako proban. Dopina dela eta bi lehiakide horiek eman dute polemikerako aukerarik prentsa aretoan, eta hori nabarmendu du The Guardian egunkari britaniarra. Gizonezkoetan Ryan Murphy izan da azkarrena, 100 metro bizkar estiloan. Emakumezkoen zazpiko errugbi atzo amaitu zen. Australiak eraman du urrea, finalean Zelanda Berriari 24-17 irabazita. Hainbat euskal jokalari izan dira lehiaketa honetan, eta Espainiarekin 7. Postua lortuta diploma eskuratu dute. Frantziako selekzioarekin jokatu duen Laurian Lizarrek ere diploma lortu du, kasu honetan sailkapen nagusian 6. Izan da. Beste domina batzuk ere garrantzitsuak izan dira euren herrialdetako egunkarientzat. Bere etxetik 8 kilometrotara urrea irabazi duen Rafaela Silva judoka eramandu azalera Oglobok. Oscar Figueroa kolombiarrak berriz, alterofilian 62 kilora arteko proban aurrena izan da. Kirol modalitate horretan, domina bat lortzen duen lehen kolombiarra bihurtzearekin batera. El Tiempo egunkari kolombiarrak Figueroa garaipena ospatzen ikus daiteken irudia eramandu azalera. Bai, kaixo berria lagunok, hemen txe gaude, berriz ere, prentsareta hundian, honezkero pasadira Olimpia jokoen lehenbiziko aste burua pasada honezkero, egun batzu baditugu eta hainbat euskal kirolari parte hartu dute ja. Asko, inkluso ja bukatu dute euren parte hartzea, eta, bueno, irutu zegu lehen balantzea egiteko aukera proposa izan daitekela, ez? Nik lehenbizi, bueno, komentatuko nuke adibidez emakumezkoen errugbia, ez, gaur bertan bukatu da. Angela del Pan, Amaia Erbina eta Barbara Plarekin azkenean 7. Postuan bukatu dute. Diplomaren bila zetozen eta diploma lortu dute. Eurak pixka eta txika datuta zeuden, zatik uste zuten, bueno, 5., 6. Bukatzeko aukera bat zeukatela, baina, bueno, helburua lortu dute. Ez dute nahi bezain ondo jokatu agia, baina bueno, azken partiduan Figueri ondo irabazi duten ez, ba, bueno, hau zapore goxoarekin jundira. Diploma bat da, ez? Bai, hori da. Ia? Bueno, nik txirrindularitzai blokea hiri daukionez, bueno, badakizue eta ikusi duzue bideoetan. Oso proba gogorrak izan dira, errepideko lasterketakoak.
lehenengo egunean bai Jonathan Castro Viejo, bai Jon Izagirre eta bai Imanol Erbitik ezin izan zuten lasterketa amaitu, bada hori gogortasunaren seinale. Eta gero urrengo egunean lasterketa amaitu zuna Ane Sant Esteban izan zen, baina oso baldintza gogorretan lehiatu zen eta bukatze hutsa izan zen ja garaipen bat berarentzat. Hortik aparte, ba, naiz eta txerrendularitzako probak egin dian, jarraitzen dute, gure bi jokalarik edo kirolarik txerrendularitzan, Jonathan Castro Viejo eta Jon Izagirre dira. Gaur arratsaldean egon ez ni Jon Izagirrerekin, ikusiko duzue etziko berrian, baina ja pixka bat animatutako ikusi dut, Jon, gaur ja erlojupeko txerrenduakin egin dute zirkuitoa, eta esan dit ja ari dala mentalizatzen, zeiko legunean bukatuzunean prueba, benetan ez zeukalago zipitzik ere erlojupekoan parte hartzeko. Segi, Manu. Bai, bueno, niko hain jesendatuko nuke urbizietako piragismoa, seguraski ba, gure parte hartzaileen artean domina irabazteko aukera gehien duten biak, alaia Maialen Txarrutek eta Andere Losegik gaur du finala, gaur atxaldean, seguraski saio ikusten duzunean, baya, lehiatzeko zorian egongo da, bere txandan 8. bukatuzun, baina bueno, zelkatu zen bere demorerik onena 4. zen, baina bigarren txandan ja zelkatuta zegoen ez etzun bere onena eman, berarekin itzen dut gaur, eta bueno, ilusioz dago, eta esan du finalean sartzen baldin bada arriskatzera irtengo dala. Kontrako kaso da Maialen Txarrautena, ze ozta zelkatu da, 11. azkenean, gogorara ezagun rankinean bigarren zelkatu bezala iritsi zela jokoetara, baina ari pasazaio zelkapeneko lehen jeitxieran ate bat pasa indula eta claro horrekia azken postura bidali du eta azkenean bigarren sailkapen fase horretan lortu behar izan du txartela, azken aurrekoa zen, ezin zuen utxik egin eta bueno, tentsio handiarekin, baina azkenean sailkatu da. Agian hobeto da, ez? Favorito bezala ez iristea, bueno, agian igual finalerri eta final hobeak iten lagundu dizai joke. Dena den ez da balorazio oso txarrekin behar, zedik helburua zelkatzea zen eta lortu egin du. Eta gero hortik aparte, pues, taldekako lehiaketa dauzkagu. Eta taldekakoetan ba, ikusten da belar jokeian Rocío Ibarra eta Maria López de Gilaz ba, etzirala oso ondo hasi. Baina bueno, etzan ez da harritzekoa Herberen kontra 8-5 galtzea ere, potentzia, superpotentzia bat dialako belar jokeian. Igual, harrigarri xeagoa da gaurko partidua galdu izana, gaur ere galdu inbaitute. Orduan, aukera gutxi xamarrekin galditzen dira aurrera egiteko. Hortik aparte, waterpoloan Alberto Munarrizek eta lehenengo partidua galdu intzuten, gaur bigarrena irabazi egin dute, beraz leian jarraitzeko aukera dute. Eta gero badauzkagu beste mordoska bat oraindik leian hasi ez direnak kenduta, bueno, Imanoleko handik beste batzuk ere badauzka. Ba, niko gara tuniko nuke, bueno, Pablo Carrerak 10 metroko proban 9. izan zela eta puntu bakar bateatik hil zela kanpoan, ez da maitza ona, finalean behar zuen. Bueno, 50 metrokoa dauka etzi arantza ateratzeko eta Markel Alberdi ere bai, 4 metrokoan, 14. Espainiako taldearekin, Espainiako marka hobetu zuten, ez eurek nahi zuten adine, baina bueno, berez emaitza hona da, postuaren azelako, 14. eta Zedemontre bere kasuan albisterikorena da berriz ere lehiatzen gozatu dula, ez? Urte oso gorra izan du, berak antxiedadea eta estentzun ez duela gozatu eta berarekin itziteko, luze itziteko kera izan nuen eta berriz ere ilusioz ikusi nuen. Eta bueno, bukatzeko besterik gabe, bitxikeri bat. Bitxikeri bat nahi dut kontatu, zeiko Imanol igual ez da usartuko kontatzera, baina damututa dago edukizulako aukera olimpiar igerilekuan bainatzeko eta etzen bainatu. Hemen kontatu beharrekoa zen Imanol Magro bainatu dela olimpiar igerilekuan eta edukizun aukera eta etzun aprobetxatu, hori nahi nuen esan. Bueno, ez esango dut nik, eskua loiko partidu bat irabazi eta bat galdu dutela eta tira handik anguizegi dela analizia egiteko, gauza bakarra, Ino Hernandez Barakaldo garra dela deskartea eta aztula partartuko jokoetan. Eta bai, ez nintzen bainatu, bazpare. Nintzen ausartu, bai. Hala ere, todo bem. Todo bom. Gaur arratsaldean jokatuko dituzte aurreneko minutuak Euskal Herritik Riora joandako errugbi jokalariek.
Pablo Feijó, Igor Genua eta Ignacio Martín arituko dira Espainiarekin, Vicent Iñigo Baionarra berriz, Frantziako selekzioarekin. Gu, Igor Genuarekin izan ginen Brasilera abiatu aurretik. Hemen, Imanol Magro kazetariak egindako elkarrizketa. Urduri, jokoak ez daitezten desiratzen, edo nola zaude antxo bertan? Bai, ba, esperun, egia esan luziten, ez zait, salkatu ginen etikan oain jokoa arte, ba, pixkat luziten, ez zait, txapelketa parea dauzkau, eta, bueno, egia esan azteko guakin, ja. Zut ikusten zenun, zure burua noizbait jokotan, esan nahi dira? Ez. A ber, hemen Rubin Hernanin hasi nintzen etikan, ba, pentsa etzian ez olimpikoa, ez da zer, ez, atletak azkenean, beti behien azkeneko helmuga olimpiada dira, ez? Baina, bueno, rugbilari bezala, baina hemen Hernaniko lehen taldean jolastiakin oso kontentu nietzen. Baina, bueno, pixkanega aukera gehiatea dira, eta bida, azkenean, ba, bida noaino eritxe egen. Hernani oso herri errugu izalea da, badago bai. Afizioa, ez da egite, kalera irtetzen edo zehaz ez dizuten, edo... Bai, ba, ikerria izan duzen, behin jazteko etorri ginean, bueno, Madriditik zuzenean etorri nintzen etxea, eta, bueno, mentzakaten ekiston harrera preparatu ziaten, familia, launak eta Rubiko jendia baitare, eta mentxe ekiston harrera intziaten, eta, bueno, gero, kasualia izan zen, San Juana tokatu ziala baitare, jarraian, eta Hernania jetxi, eta, bueno, ba, jende guztia zorion zen zian, eta oso kontentu. Klubaren zate lorpen handia da, klub bat amaterra dena, arrobia lantzen duna, ba, ikustea zure arrobiko jokalari bat, handa hola, bai. Kolpe, esnet, taldearen zate, ez igual hitza ez ezut zure gustatuko, baina eredu edo esateko gazte, jode, behira. Ba, hitz ezak ezkere, bai, esnet, bide hori posible da. Bai, noski, eredu, bai. Hombre, nik ikuste ditut orain Hernaniko gaztiak, umiak, behiratzen diaten ian ez diatela, leheno ez dela behiratzen, ez? Behiratzen diate, ba, pixkat, miresmen puntu batekin, ez? Karo, badakite zer den olimpia batzuta jolaztia. Eta jo, ba, netzako ba, noski oso kontentu eta oso arrona horretik. Hori, Hernanitik ateatzia eta olimpiadetan joriztia, ba, ez da makala. Baina, ez dudokazun genioarekin, enpetxatuko dute, bueno, honen genioari, honen izaera bizi hori aguantatzea mereziko du horra iristeko. Ba, bai, bate baina gehiago sufritu nago, bai. Baina, kompetitibo fama daukazula, hori jakingo duzu honezkeo. Bai. Enaiz zelaian lasaiotu da noitakoa, ze... Takit, ikusten duten ean zelaian bat ez dara aldun guztia ematen nahi, ez dakit, ni nahi zen bezalakoan ez da, oso kompetitiboan ez, hor duen, ba, beste ere ala esegitzen diot ez. Nola izan zen une hori, sekatu zinetela, ze sentitu zen hori, ez dakit, liberazio bat, beste lan egin? Da... Ensaio entzunean, Ignaziok ensaio entzunean, eta jaban egin bukatu zala, ba, poza, ez kriston poza, ba, partidua, txapelketa bat irabaztezu nien bezala. Igual, baina hori, kriston lanaga bat zian eta kriston poza. Eta handika minutu pare batea, ez da pentsatzen eta esatzen, a ber. Egon, olimpia eta guazela. Hau ez da bukatu? Claro, ez que olimpia eta guazela. Ordu noin ze, eta egia astentzea bueltaren baten, eta igozza izu barrutikan zeo zer, eta euforia, bai. Amets bat bizitzen daizea, errugitik bizializatea, beka bat daukazue, dedikazio esklusia edo esklusua dokializatea, ez da egite, esklaboa da, amets bat da, ez da egitze, nola bizitzen, privilegiatu batzuk zeaten, gauza honak eta txarrak izango ditu, pixkat esplikatu dira zu, nola bizitzen zuk, mesez? Bai, amets bat da, baina esklaboa da, azkenean bila dira, ez? Zuk sufritzen dezu asko, baina etxekuak ere badaki zuzen bat sufritzen duten, eskalaguna, bakarrik guztia. Orduan buruai askotan bulta asko ematen zioztu eta ez dakit jartzea pentsatzen pena merezi du, no ez, hau dena itea. Baina, gero hainbesteko sufrimentu eta hainbesteko hainbeste denboa etxetik kanpo pasatzia, bat patian olako opari bat ematen dizu bizitzak ez, Monakon bezala selkatziak. Ba, orduan esan ez du jo, ba, igual pena merezi izan du. Eta guen olimpia batzuta jolaztia, ba hori urte oso gorra izan duda, momentu txarrak, onak, baina bida, azkenean oparia jaso dugu eta oso kontentu. Olimpiaetan egokitu zizkizue, Hego Afrika, Australia eta Frantzia lehen multzoan.
ikusita izen horiek betxetuko genuke ezinezkoa dela, ez nahi dut hiru... Prinzipioz ez. Ezinezkoa dela, ez da egizu ze esperantza edo ze helburu objetibo dauzko zuen, ez da egite. Bueno, Samoan kontra irabaztia ere ezinezkoa zen, baina irabaztia, nun. Orduan, hortik hasita ja, bueno, esperantza bat bakaztu eta helburua da, jolasten duen partibako itza, kompetitiboki jolastia. Ez hasi aurretik ja galdutzat ematea edo ba, paliza handia jasotzea, ez? Orduan, partiduz partidu joan, aldan ondona jolastu eta behintzat sensazio honekin bukatu, ez? Galdu irabazi behintzat esatia bida. Gusto datu naiz, edo biak izan dira edo ez, baina bueno, nik nire lan egin dut, gugure lan egin dut eta gugure buruakin lasai hon. Baina, kastaketan ezaguna da izan zen utra, bueno, anekota baino gehiago da, filin gertatu zitzizuena, hilabete hon zinetela eta bertan urakana, oze pasitzizuena. Zikloi bat. Zikloia. Gauza, jun, egunero, kriston eguzkila, eta egunero kriston zaparradak. Kristonak, tropikal total, claro. Eta, garo, entrenatu a tope. Humeda diakin, neka indak, dune eta igotzen haitu ginean baitare. Eta hori, bat batean, esatizute, etorriko dela, kriston zikloia. Zikloia pasata gero, antolatu genuen, resorta eta taldean artean, txapelketa bat, premio ekonomiko bat jarri zuten, sponsor batzu lortu zian, hola, aste betian, zoak izu olako gauza pasatzen denean, ba, jendia pixka da animatzen da, Coca-Cola eta hauek denak zehose jarri zuten. Eta jolastu genuen txapelketa, eta irabazin genuen gaina, bertako taldean kontra, selezioen kontra, eta kontentu. Hor bat dago bestalde bat, zu Igorrala bizitzeko, garo, zuen etxean jatetxetik bizitzate, negozioan zu bertan jarrotezea lanean, garo, zu ala ibiltzeko, Noko atxeko barra dauka, eh? Etxekoak lan ez, behar. Askori dauzkazula eskerrak emateko. Bai, hombre, nik hemen haitxatama daude lanian unero, eta, bueno, neskare, bai. Neska sukaldaria da, eta bertan nahi da lanian, eta... Behin esforzuan gati izan azpalindik izango nuke, jun. Zikusten nuke bizitza behin, ez da. Noski, gaina betian ikan izan du da, hemen familia lanian, eta nire, ba... Madrida jolaztea, Valentzia ez dakit noa, eta ez, jun lasai, zu, segi, zu, aprobetxatu gain, beti esateita amak, aprobetxatu gain, mendik gana marra urte ezingo zula, esik, aprobetxatu. Etorkizuna behira, hemen ikustezu zure bizitza, nire errugia bukatzen denean, edo, ja, negozio hartzeko goz? Bai, bueno, bakiu ez, lehen esan duguna, sukaldaritza eta restaurazioa oso esklaboa da, baina, bueno, baina, takit, bai, betianik hemen ikusi izan du 6 urtetatik hau gintzala, eta gire esan guztua, takit, zehose badaka, bakizu egunean 12-14 ordu lan inberritu zula, baina zehose badaka azkenean engantzatu dituzuna. Bai, bezeroa pozik duanean, oizak espazioa. Edo izanean lanian atopeta ikustezula bakoitza bere lana egiten nahi dela eta ondo egin dela, hori da rugbian bezala, ez? Bakoitza bere lana ondo egiten du nian eta goguak inda du nian gauza denak ondo egiten dira, baina bestetan ez, kar. Baina, bueno, egia esan engantzatzen. Nei bai engantzatzen. Dena labur biltzen dula, eh? Bai, librada galanta izan da. Pekineko joku dan, klasifikatorietan kanpoan geratu nintzen, Londresen ere obsesioa klasifikatorietan kanpoan ez geratzea zen, eta gaur momentu batean Pekinen bezala ikusi naiz, kanpoan. Bai, zuko esan duzu, zure burua kanpoan ikusi duzula, hori batean. Bai. Hori ez da erresa, konpetizioa hasieratik komplikatu ikusten nun saltoko maniobragatik, baina ez nun espero da 50 bat erpitzea, ez? Eta horrekia oso kanpoan uste zaitu, eta azkeneko momentua arte intringuliz horrekin hori soluzionatu behar nuen, eta soluzionatu dut, baina baziteken hori aurrera ez eramatea, eta momentu enten brumakur bueltatzea, ez? Atera da, ez da jetxiera marabillosa izan, baina
nire helburua gaur barruan sartzea zan. Hori esan behizun, nolako izan da bigarren jeitxera hori, gehiago puntu hartan jarri duzu arreta guztia, ez? Bai, bai, hori... erdi arte nahiko ondo, eta gero ja, klaro, burua saltoko toki hortan zegoen, ez nun gehiagin ekatu nahi, saltokoa barazo txikin bat eukiko banu, ba, denbora eukitzeko, reakzionatzeko, indarrak eukitzeko, ze nahiko rekordio bukaeran da, eta mantxotu indet pixkat, eta goiatea detenean, jazta, aseguratzen, aseguratzen, egia azkeneko batea saltatu dut. Honek el ez dakit honek lagundu izazuke finalera begira, ez dakit azkeneko jeitsiera ona, bueno, etzuaz favorita bezala, ez dakit lasaiago jo, lasaiago iristo egin lagundu izazuke. Favorita izan ez izan hori gutxienekoa da. Hemen favoritoak ez diegun batean iten eta gauza da jeitsiera bakoitza zerotik hasten dela. Eta jeitsiera bakoitza zerotik hasten denez, 15 gaude, zerotik hasten da. Eta lehenengo hamarrak ba, ikusiko da. Hemen denak oso ondo ezagutzen geha, badakigu bakoitzan maila zein dan. Eta begira, favoritotako bat kanpoan geratu da. Ana Satila brasildarra eta ba, pena handiz, neska gaztea delako, karisma handia delako eta aurten oso ondo biltzen ari delako. Ander, zegoen zuzitzen zara, final ontara. No ez ezen txazio? Ba, ondo nik uste, atzokoa... atzoko helburua pasatza zen besterik gabe eta lortu nuen egia da arazo txiki batzuk egin ditula ezien jitsira perfektua izan baina nahiko solido aritu nintzen eta bueno, azkenean horrek konfiantza ematen du final erdietan ondo egiteko eta nik uste aukera baitu dala hor finalean egoteko eta finala ondo egiten modu da hor egon aizela burrukan. Bueno, baina ez da gustora, zure lanarekin gustora. Bai, batez ere helburua bete nuelako, ez? Helburua besterik gabe sailkatza zen, ez zen ez posturi lortza ez ezer eta hori helburua hori izani ba nahikoa izan zen helburua betetzekin. Egia da hobe egin ezakela, baina nik uste dut lana txukun egin dula eta horrekin pozik nago. Finalera begiraz, Bain hor zaudela, bi aldiz esan du askotan izan zela laugarren. Arriskatzera, ez arriskatzera, ez dakit ez oso dokozen buruan? Arriskatzekotan finalean, oraindik finalerdia pasatu behar dugu, finalerdia nik uste nire mailan egin ezkero ba, arrazuri gabe pasako naizela finalera, baina ba, bueno, denok ezagutzen dugu kirolau eta bakigu ba, ondo egitea ez dela erresa, oso konzentratu hau behar dugula, eta ezkenan hori da nire burua ez, bihar jetxiera solido bat egitea finalerdian, eta bero ja finalea ba, finalerdiko arazo txikiak izan dukiko banitu, ba, horiek soluzionatu eta onena eman, eta ea ba, zuzte bisagatekin ba, domini hori lortzen duan. Harri buelta eman duzue, Jon. Gaur zirkuito da egin duzue, zuk izan bezala kabrarekin. Zer itxura, beste animo bat, arantza hori ateatzeko beste animo bat. Bai, egin zan, bukatu zanen lasterketa, ba, azkeneko goza pentsatzen nuen erlojupekoan zan, ez? Baina, guain ja, pixkateikea dinamikan sartzen, erlojupeko dinamikan, ja, pixkak konzentratzen, ja, zen material irabiliz, zen desarroio, gaur zen gabi, aztertzea pixka bat erlojupeko bizikoetakin ibilbidea, eta, bueno, baina ikusten zenen mundu urtean dinamika horten sartuta, bueno, ja, mentalizatzen potentzia, eta egizan, ba, ba, esperantza, ba, horreko sentsazio hiei, larun bateko sentsazioi, buelta bateko esperantzakin. Zilitzak emaitza hon bat, Jon? Bueno, ba, ez dakit ikusiko dugu. Aldan adin eta diploman barrune egote lortzen badeu, ba, bertzako garaipen bat. 200 gora dira Rioko Olimpiar Jokoetan parte hartuko duten estatuak. Baina horietako bik aurreneko parte hartzea izango dute. Kosovo eta Hego Sudan dira. Kosovoko parlamentuak 2008ko otsailean aldarrikatu zuen Serbiarekiko independentzia. Alde bakarreko aldarrikapenak zatitu egin du nazioarteko komunitatea. Eta gaur egun, 82 dira, Kosovo estatu independente gisa aitortzen ez duten herrialdeak. Hala ere, nazioarteko olimpiar batzordeak 2014ko abenduan onartu zuen Kosovoko olimpiar batzordearen kidetza. Lehen parte hartzean, hiru kirolari izango ditu. Bi judoan eta bat tiroan. Hirurak emakumeak. Hego Sudan berriz 2011an sortu zen estatu independente gisa. Bi gerra zibilen ostean 2005an adostu zuten Hego Sudan estatu independente bihurtzeari buruzko erreferendum bat egitea. Hala egin zuten 2011ko urtarrilean eta botoen 188%-aren babesa jaso zuen independentzia. Nazioarteko Olimpiar Batzordeak 2015ko abuztuan onartu zuen Hego Sudan kide gisa.
Ego Sudanen izenean doazen ez gain, ziurra da herrialde horretako bost atletaren presentzia. Izan ere, hangoak dira mundu osoko errefuxiatuek osatuko duten 10 taldetik bost. Kaixo berrezale, hortxe utzi dut Alemaniako Sassnitz eta abiatu da nire itsasontzia Trelleborg aldera. Agirreren urratze jarraiki bitarteko herrialdea izango da Suedia behin betiko riora norabide hartu baino lehen. Lehendakaria baino 75 urte beranduago ur berberak zeharkatuz. Abuztuaren 27an iritsi zen bera eta data horretarako nahi dut egon Brasilen nik ere. Olimpiar jokoen bukararako hori bai ozta-ozta ibiliko naiz eta hori atzetik dabilkidan sikarioak arrakastarik ez badu bakarrik. Lacht nur, denn euer Lachen wird euch bald vergehen. Errusiako delegazio ere bere horretan Riora bertaratuko zen zalantza handiak egon dira. Nazioarteko Olimpiar Batzordeak nahiago izan du ezin ikusiren egin, gobernuak sustatutako dopina eman izan dela dioten zantzua kontutan hartu gabe. Trumpen aurkako borrokan enegarren porrota da. Eta egia esan, Olimpiar Jokoak pasio gehiarekin jarraitzeak ere errezeloa eragiten du. Rion bildutako odol eta gernu guztia 10 urtez gordeko da. Ezin da gaztertu, erakustaldi eman da urre irabazten duten hainbatek Trumpa egintzutela jakitea 2024an adibidez. Antolatzaileen korrupzioaren kasuan bezala, honekin ere Olimpiar Jokoak sudurrean pizza bat dugula ikustea tokatzen zaigu, akzioaren eta glamurraren atzealdean zer dagoen gehiegi erreparatu gabe. Gurean, espezialista gara ordea, sudurra tapatuta bizitzen. Kebranta hueso ziztu batean egiteko topatzen diren 40 urteko masterrak, asmatikoz jositako trainerak, espida injektatutako idiak, aldrebezkeria kolekzio galanta dugu erakusgai, katolizismoa kirolarekin ordezkatu duen gure herrian. Nik ere, bideo hau grabatu baino lehenago, Whisky on the Rocks bat hartu dut Ferriko tabernan. Bideo grabatu baino lehen hori egiteare dopina izango da noski, baina berriak zorionez ez dit vampirorik bidali oraindik. Aio berria zalen! Zazpierraldo izeika dituzula, eta korrik egin bartuzula biadura biztian, arrapasa itzaten. Bai, eta horrelakoetan izerdi patxetan, esnatzen naiz. Manik uste atzo, Amai Arbinak horrelako zeo zerbizitzen. Alegina eta nekia, baina baita ere, lan hona egiteak sortarazen dugu posa. Guzti hau izlatzen du argazkionek, Amaia Arbinaren argazkionek. Izan ere, errubiz delaian ez da dana sufrimendu bat izerdia. Amodioak eta posak ere badu berezokoa. Bestela, behitu irudia. Isidora Zerullo, errubilari brazildarra eta jokoetan voluntari baden bere neskaren arteko musua. Amodiozko filmetan bezala, eskontzeko eskatu zion neskak errubiz delaian bertan. Hau deutzuta errupia bezalako kilol gogorretan olako irudi goxo ikustera. Ba, esti zapore honekin esan beharko diogu agur gaurko saioari, eta espero dugu kirolarleon bada ere ba, horrelako unek gehiago bizializatea eta ikustea.